Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki, jauna. Kristo, erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula, jainko guzti zaltsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Zatoz, jauna, zure familia honi laguntzera eta fedearen grazia eman diguzun ezkero, egizu izan dezagula parte zure seme bakarraren piztueran betiko zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Apostoluen eginetatik. Egun hartan, eraso gorria sortu zen Jerusalengo Elizaren kontra. Apostoluak ez beste guztiak, Judean eta Samarian barrena sakabanatu ziren. Gizon on batzuek hilobiratu zuten Esteban, eta negar handiak egin zizkioten. Saulok Elizari kalte handia egiten zion, etxeetan sartu eta kartzelara eramaten zituen gizon eta emakume. Sakabanatu zirenak, aruntz eta onuntz zebiltzala berri ona zabaltzen ari ziren. Felipe Samariako herrira jaitsi zen, eta Kristoren berri eman zien. Guztiek arretaz eta gogo batez hartzen zuten. Felipek esaten zuena. Entzuten baizituzten eta bere begiz ikusten, harek egiten zituen mirariak. Etsaidun askorengandik espiritu loiak ateratzen ziren dardarka, eta elbarri eta erren asko sendatzen zituen. Horregatik, poz handia izan zen herri hartan. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Lur osoa egiozu irrintzi jainkoari. Lur osoa egiozu irrintzi jainkoari, egin eresi haren izen ederrari. Lur osoa zaiozu irrintzi jainkoari. Eman gorespen eder berari, esan jainkoari, zuk eginak bai direla harrigarri. Jauna zuekin, Jesu Kristoren Evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan Jesusek honela esan zion jende taldeari, ni naiz biziaren ogia, nigana datorrena ez da gosetuko, eta nigan sinisten duena ez da behin ere egarrituko, baina nik esan bezala ikusi nauzue, eta ez duzue sinisten. Aitak ematen didan guztia nigana etorriko da, eta nigana datorrena ez dut kanpora botako. Zerutik ez bainaiz jaitsi nire nahia egiteko, bidali nauenaren nahia baizik. Eta hau da, ni bidali nauenaren nahia. Eman didanetik ez dezadala ezer galdu, baizik eta piztu dezadala azken egunean. Hau da nire aitaren nahia, semea ikusten duenak, eta harengan sinisten izan dezala betiko bizia, eta nik piztuko dutura azken egunean. Jaunak esana. Egunai hauetan apostoluen eginak entzuten ari gera, eta bertan Lukasek oso ongi ematen digu ulertzera lehenengo kristau haien bizi modua nolakoa izan duzen. Lehenengo kristau elkarte haiek zen nolako ezaugarriak izan zituzten. Zenbait ezaugarri erabat agertzen zaizkigu. Bat oso garbia da, misolariak zirela. Elkarte misolariak ziren. Ez ziren ikaratzen, ez ziren lotsatzen, ez ziren, esateko modun, alde batera gelditzen, edo isilik gelditzen, baizik eta misolariak ziren. Jakina, beti misioak errespetoa eskatzen du. Besteek pensatzen dutena, besteek bizitzen dutena, baino konpartitu nahi izate hori baita ere ikusten dugu erabat lehenengo kristau
haiengan. Halako premia sentitzen zuten, besteekin ere konpartitzeko haientzako altxor handia zena. Altxor handi bat bezala konsideratzen zutena. Eta horixe da, esan genezake ezaugarri bat, erabat agertzen zaiguna apostoluen eginetan. Beste ezaugarri bat da, baita ere, konpartitzen zutela dena. Ondasunak ere, pobreetaz akordatzen ziren, oso bereziki, saiatzen ziren, denak euki zezatela bizitzeko beharrezkoa dena. Eta hori da gauz bat ere oso politia. Esan genezake, justizia soziala izango litzateke. Ez inor alde batera uztea, baizik eta denek euki zezatela gizartean modu duinean bizitzeko modua. Eta gutxiago zutenei, gehiago zutenek laguntzen zieten. Eta zenbait elkartetan dena bai amon komunean jarriz ere egin izan zuten. Baina betire, esan genezake, hori zala helburua. Denek bizitza duina eukitzeko aukera izan zezatela. Beste ezaugarri bat, baita ere erabat agertzen zaiguna, komunidade pertsegitua zela. Persekuzioak, zailtasunak euki izan zituztela, oso handia gainera. Ez ziren boteretsuak, ez zuten indar politikorik, indar militarrik, indar ekonomikorik. Edo ez bereziki behintzat. Eta oso pertsegituta izaten ziren. Egun hauetan entzun dugu, San Esteban, lehenengo martiria izan duzen, aurrena hasi ziren, halako bildurra sartzen, gartzelean sartu, tortura batzuk, baino ohartu ziren, ez zela aski lehenengo kristaua haiek geldiarazteko, eta horregatik Esteban harrika hil zuten. Gero, gaurkoan agertu zaigu, hilobiratu zutela, eta negar handiak egin zizkiotela. Hango mentalidade hartan, horrek esan nahi du, asko maite zutela, asko estimatzen zutela. Eta Saulo, gero San Pablo izango dena, apostoluen eginetan, aurrena agertzen zaigu, kristauen etsai amorratu bezala. Esteban harrikatu zutelarik, berak gorde zituen besteen kapak. Eta esaten digu Lukasek, Pablo, Saulok, ontzat ematen zuela egiten ari zirena. Eta gauza gogorra da, pertsona bat harrika egitzea, ikaragarria da. Berak ontzat ematen zuen. Eta beti da ikaragarria, baino Esteban gainera zan pertsona bat denek ikusi zutelarik, bere arpegian aingeru arpegi bat ikusi zuten, ez zioten inongo krimenik, inongo deliturik arkitu. Bakarra Jesusen berri ona zabaltzen zuela. Hala ere, harrikatu zuten eta Saulok ontzat ematen zuen. Gero gaurkoan agertzen zaigu, Saulok Elizari kalte handia egiten ziola. Etxeetan sartu eta gizon emakumeak, kristau zirenak, gartzelera eramaten baitzituen. Horregatik, halako komunidade hori, komunidade pertsegitua zen. Baina persekuzio horrek ere halako indarra ematen zion, egiaztatzen baizen zenbaterainoko komentzimendua zeukaten kristauoiek. Eta baita ere, eta honekin bukatuko dut, halako komunidade alaia zela ere sumatu dezakegu apostoluen eginak irakurriz. Harrera oso ona egiten zioten elkarri, laguntzeko prest, elkarrekin egoteko prest, pozik bezala egoten ziren haien artean. Eta gaurko evangelioan agertu zaigu Jesusek nola gogorazten digun oso errealidade itxaropentsu bat. Esperantza ematen diguna. Jangoikoaren borondatea dela, ez dadila bakar bat ere galdu. Esaten du, itaren borondatea eman didanetik ez dezadala ezer galdu. Baizik eta piztu dezadala azken egunean. Jangoikoaren borondatea gure salvazioa da, gure zoriona da, gure ongi izatea da. Hoxe da, Jesusek garbi utzi nahi izan digun errealitate bat. Gu ere saia gaitezen modu hortan jokatzen, jangoikoa maitatzen eta lagunurkoa berdin ere maitatzen.
eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, gaurko egun honetan lan bila dabiltzan guztien alde, Jangoikoak lan egiteko behar den osasuna eman dezaien eta bizitzeko beharrezkoa den lana eska dezaiogun jaunari. Gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu gaur, bereziki Rosario Aranburu, Ramon Lizarraga, Josefina eta Martin Jose jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten eska dezaiogun jaunari. Arren eskatzen dizugu jauna. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eskerrak ematen dizkizugu beti jauna, pazko misterio honengatik, egizu etengabe gerta berritzen ari zeran gure erospenak, ekar dezaigula betiereko poza, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak Jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri zu jaun hori beti gorestea, baina poz handiagoz eta bereziki Kristo gure pazkoa hila eta eskeinia izan den aldi honetan. Pekatua eta heriotza ezerezturik, berak berritu du ondatua zegoen guztia, eta beragan izan dugu berriro biziaren betea. Horregatik, pazko pozez gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean. Zeruko indar eta ingeru guztiek ere, horregatik dute beti zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu zerabai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok ontatik. Hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok ontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu,
Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna bizteko itxaropenean joan diran gure senideak. Bereziki Ramon Lizarraga, Rosario Aramburu, Josefina eta Martin Jose. Arritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizia iritsi dezagun. Jangoikoaren Ama Maria Virginia doatsuarekin. Haren senar Jose santuarekin. Apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko ital guztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zegoetan zerna, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruak zezela gurean ere, gai guztu gaur egunotako horia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrunean barkatzen diogun ezkero, eta ez guten talduena eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emai guzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zurearen zurerentzat, zure ospeta ikarra horretikarekin. Jesu Kristo gure jauna zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotxa, Zukentzen dezu munduko pekatua, jangoikoaren bildotxa, zukentzen dezu munduko pekatua, errukidu jauna. Jangoikoaren bildotxa, zukentzen dezu munduko pekatua, emai duzu pakea. ona hemen jangoikoaren bildotxa. Ona munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna ni ez nahi zinio, nire etxean sartzeko, baina mesartuz bat eta zernatuko naiz.
Egin dezagun otoitz. Entzun jaunak gure otoitza, gure erospeneko harreman santuok irits dezaigutela bizitza honetarako laguntza eta betiereko poza Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bedinka zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Amen.